Arratsaldeon, gaur osoko bilguran landutako gaien bi hitz. Alde batetik, gobernu talderi jolas libreko gunea dela eta galdetu dutxegu ea pentsaten dabien epea luzatzea. Durangoko familiak urteko eguraldi txarreko hilabetetan hasialdeko informaleko alternatiba bat bilatzeko behin eta berriz egindako eskaria erantzunez, aurreko legegintzaldian eskaera hori gure egin genuen eta jolas libreko gunea martxan ipini genuen. Aldi berien, hezkuntza foroa martxan jarri genuen Durango herri hezitzaile bat eraikitzeko helburuarekin. Bertan, hezkuntza formaletik ez ezik, udal eskolan kontseiluan gauzenek, eskolak, guraso elkarteek eta alderdi politikoa, eta hainbat urte daramago elkarrekin lanean, eta gainera oso ondo, ez formaletik ere lan egin behar da. Alde horretatik, funtsezkoa ikusten dugu aurrentzat aisialdia sustatzeaz gain, jolas libreko gunea kultura aniztasuna duten familien arteko topagune izatea. Gune hau erabiltzen duten familiek bere sentimentua helarazi digute. Jolas libreko gunea Durangon oso beharrezkoa den programa bat da, baina uste dabe beharrezkoa dela egun gehiago irekitzea egotea. Eta gu prest, bai familiagaz, bai udal gobernuagaz, proposamen alternatiba bat topateko. Bestetik, bai, galdetu diogu gobernu taldekoei, ea eguzkitza goienan geldituko duten aurreikusten den desarrollo urbanistikoa edo ez. Nahi dugu jakin ea galdituko duzu edo ez proiektu hori, ezta? Gu behintzat, eskatzen dizuegu, APO baliabiderekin hartuta, eguzkitza goiena planteatzen den garapen urbanistiko hori gelditzea. Visto, además, que ese posible desarrollo tiene aprobados nada más y nada menos que 35.703 metros cuadrados de edificabilidad, lo que podrían construirse alrededor de 350 viviendas a razón de 90 metros cuadrados útiles cada vivienda. Viviendas en pleno monte, lo cual nos parece una barbaridad. Y además de lo que supone del coste de servicios, de llevarlos hasta allí, etc. Pleno barruan jorratu dugu beste gai bat, eta izan da kreditu aldaketaren bat, 2,6 milioikoa. Hor, barruan hainbat proiektuak daude. Batzuekin alde gauz, ikusten ditugu, besteak beste, hortu ludikoak, San Ignacio parkea estaltzea, bidegorri justiziako zatzea, Durango izea, eta musika eskolako teilatua bai berriztea. Baina, kezkatuta gaude, gobernu taldearekin, zelan egiteko moduarekin, ezta? Ikusten dituguna da, zelan dabizela paralizatzen gure proiektu guztizek, ezta? Alde batetik kulturetxea, osogunea, Trenbideko lurrak, besteak beste. Bai, eta amaitzeko, azaroako eta margren feminista ondoren EH Bildu grebarekin bat egin genuela, gure mozioan, martxoak 8irako gure mozioan oinarritutako adierazpen instituzionala adostu genuen alderdi gehienengo gaz, eta adierazpen horretan hainbat bider, zaintza zerbitzua, zaintza lana, zaintza erdigunean jarriko da hirigintza eredua adostu genuen. Adostutako adierazpen instituzionala besteak beste hau esaten zuen. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea, beren herrietan adineko emakumeei autonomia eta aktivismoa mantentzea alabentzeko. Zaintza lanak bestelako eremu eta politikoan kontutan hartzea. Zaintza erdigunean jarriko duen hirigintza eredua sustatu, besteak beste. Gure galdera hau da. Hartuko da gobernu honek 2024ko martxoak 8an adierazpen instituzionala lan egiteko ardatz moduan, eta lehen esan dudan moduan, erantzun da baiezkoa bada, EH Bildutik, mugimendu feminista eta udal gobernuekin batera lan egiteko prest gaude denon bizitzak erdigunean jartzeko.